Justizia Anderrentzat herri plataforma sortu dute Santurtzin, gaztearen heriotzari buruzko egia guztia mahai gaineratzeko, erantzukizun politikoak, mediatikoak eta polizialak argitzeko, eta Ander indarkeria polizialaren biktima aitortzeko. Agerraldian gaineratu dute operatibo hori egin zuten udaltzainak direla errudunak, hala ere udal gobernu taldearen konplizitatea salatu dute, poliziaren bertsioa zalantzan jarri beharrean babesa eman zielako. Justizia Anderrentzat herri plataforma sortu dute Santurtzin pasaden ekainaren 22an udaltzaingoaren esku hartzearen ondorioz hil zuten gaztearen heriotza argitzeko asmoz. Plataformako kideek argi diote Anderren heriotzak erantzule eta konplize zuzenak dituela. Operatibo hori egin zuten udaltzainak dira errudunak. Hala ere, gobernu taldearen konplizitatea azpimarratu nahi dugu. Poliziaren bertsioa zalantzan jarri beharrean, udaltzainei baldintzarik gabeko babesa eman baitzien. Gertakariak zuritu eta Ander kriminalizatzeko helburuarekin. Gaineratu dutenez herri plataforma sortu dute justizia eskatzeko eta polizia inpunitatearen aurka borrokatzeko. Plataformak helburu hauek ditu. Lehenengoa, Anderren heriotzari buruzko egia mahai gainean jartzea. Bigarrena, erantzunkizun polizialak, politikoak eta mediatikoak argitzea. Hirugarrena, Ander poliziaren indarkeriaren biktima gisa aitortzea. Laugarrena, etorkizunean halakorik beste inori gertatzea bermatzea. Honako neurri hauen bidez. Alde batetik, hilgarriak izan daitezken polizia baliabideak erabiltzea debekatzea, hala nola taserrak, eta bestaldetik inplikatutako polizien kautelazko behin-behineko etetea. Santurtziarrei dei berezi egin nahi izan diete frogak eta testigantzak aurkezten jarrai ditzaten eta batez ere kaleak hartzeko Anderrentzat justizia egin dadin. Horiek horrela datorren ostiralean manifestazioa deitu dute Santurtziko udaletxetik. Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren aldeko gizakatea egingo dute datorren asteartean Irun eta Hendaia arteko zubian. Gure esku, gu ere bai eta 7 baietz ekimenek egin dute deialdia ostiral honetan. Gure herria, gure selekzioa, gure koloreak lelopean, azken asteetan hainbat ekimen antolatu dituzte Euskal Selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzeko. Oraingoan, gizonezkoen munduko futbol txapelketaren testuingurua baliatuta, mezua zabaldu nahi dute. Euskal Herria nazioa dela, Euskal Selekzioa dela herriaren selekzioa eta horiek direla haren koloreak. Adierazi dutenez, katea osatzeko aukeratu duten zubia leku simbolikoa da. Izan ere, nabarmendu nahi izan dute Euskal Herria mugak gainditzen dituen herri bat dela, 7 lurraldez osatua eta hizkuntza eta kultura propioak dituena. Horregatik, herritarrek Euskal Selekzioa nazioarteko txapelketetan modu ofizialean lehiatzen ikusi nahi dutela azpimarratu dute. Hala, emakumezkoena zein gizonezkoena kirol guztietan modu ofizialean lehia dadin nahi dute, eta haien hitzetan gizonezkoen munduko futbol txapelketa aukera ezin hobea da aldarrikapen hori kalera ateratzeko. Hortaz, herritarrei dei egin diete uztailaren 14ko gizakatean parte har dezaten Euskal Selekzioaren koloreak kalera ateratzeko eta eragile sozial, politiko zein instituzionalei ofizialtasunaren bidean urrats ausartak egin ditzaten eskatzeko. Iruñerriko mugimendu feministak Sanferminetan gutxienez 15 eraso sexista gertatu direla salatu du. Ostegun honetan eman dute horren berri eta gogorarazi dute oraindik Sanfermin jaien erdia geratzen dela. Azaldu dutenez jaietan izandako hainbat eraso sexistaren berri izan dute. Alde batetik azpimarratu dute uztailaren 8ko gauean emakume batek intentsitate altuko sexu eraso bat jasan zuela. Hala ere emakumeak erasotzaileari aurre egin eta handik ihes egitea lortu zuen. Mugimendu feministaren arabera intentsitate basuko beste 14 erasoren berri izan dute uztailaren 6az geroztik. Iruñerriko mugimendu feministak argi utzi du jaiez askatasunez disfrutatzeko eskubidea dutela, gauez zein egunez. Nabarmendu dute ez dutela inolako erasorik onartuko eta ez dituztela guztienak diren espazioak utziko. Hala erasoak eta emakumeek beste urte batez bizi duten egoera salatzeko elkarretaratzea deitu dute uztailaren 12rako, gaueko 9etan Gaztelu plazan
zen. Sanferminetan gainera Marusak taldeak eraso homofobo bat jasan du. Taldekideek azaldu dutenez iraindu egin zituzten eta kristalesko botilak bota zizkieten hainbat gizonek. Bestalde Joseba Asiron Iruñeko alkateak jakinarazi duenez, Sanferminetan aurkeztutako salaketek 131 egin dute bera, eta oraingoz jaiak oso ondo igarotzen ari direla esan du. Peña eta txarangari gabe Sanferminak ez lirateke berdina izan ere bederatze egun hauetako elementu garrantzitsuenetarikoak baitira, askorentzat jaietako arima musikaz eta larriz betetzen baitituzte Iruñeko kaleak. 16 peña daude osotara, Iruñeko Algara Harmonia Txantreana Mutiko Alaiak edo Los del Bronce besteak beste bakoitza bere txaranga propioarekin. Peña bakoitzak 2 pankarta eramaten ditu, bigarrena aurreta txikiena izanik, baina pankarta nagusia urtean zehar Iruñerria, Nafarroa eta mundu mailan gertatutakoa satira moduan kritikatzeko erabiltzen dute. Aurten beste gai batzuen artean mitoaroa eta Donald Trump oso presente daude peñen pankartetan Palestinaren aldeko mezuekin batera. Josu Orla gaztetxarangako trompetistak Los del Bronce peñarekin pasatzen ditu jaietako egunak eta txaranga batek Sanferminetako egun batean zer egiten duen azaldu digu. Bueno, alde batetik pixka bat kalea girotu eta jendea nolabait tokitik tokira eraman. Bai, txaranga bat beti egongo da, kaleren batean ez bada alboko kaletik pasako da. Eta ohikoena da txaranga bati heldu eta orduak eman ditazke ez du txarangan atzetik, ez? Giroa. Orlak parranda eta lan uztartzen ditu egun hauetan, egunak 24 ordu dituelako eta guztirako denbora ematen duelako. Naiz eta batzuetan parrandagatik ardura garrantzitsuena ahazten duen. Bueno, ardura ikandiena da, ona goizean puntual heltzea berriro, hurrengo egunean. Gazte txarangak urte osoa igarotzen du Sanferminetako errepertorioa prestatzen eta entzaiatzen, eta naiz eta entsaioetan elkartzen diren, bakoitzak bere historiak dituenez, egun hauek dira guztiontzako elkargune. Sanferminak ate joka ditugun honetan festarako egunak izateaz gain aldarrikapen eta jaieredu alternatiboetarako tartea ere badago. Horren eredu garbia dira Iruñeko herri Sanferminak herritik eta herriarentzat sortutako jaieredua. Aurten 10 urte beteko dituzte eta 9 egun 10 urte 11 borroka lelopean ospatuko dituzte. Hamarkada honen ibilbidearen eta urtengo egitarauaren harira hitz egiteko Maider Frantziskoenea eta Arkaitz Erro herri Sanferminetako kideekin bildu gara. Galdera komplikatua da, baina nire ustez adibidez herri Sanferminak badira espazio autogestionatu bat, ez? Eta azkenean Iruñerriari ematen diona bada autogestio hortatik ateratzen duguna, ez? Bai kontzertotatik bilatzen dugula proposamen alternatibo bat, ez? Ateratzea. Eta bai, udaletxetik eta beste Iruñan dauden enpresetatik zeo zer ezberdina egitea, ez? Eta nire ustez hori da herri Sanferminen oinarria, ez? Autogestiotik olako espazio bat ateratzea eta proposamen kultural bat ematea. Guere egon garela, denbora bat ez da bilatzen bakoitzarentzako zer den herri Sanferminak zegia da ere, bakoitzarentzako gauza ezberdin bat izan daitekeela, eta bai behintzat adostuta daukaguna, behintzat guretzako guztientzako dena da, eragile eta norbanako ezberdinek sortzen dugun elkargune bat, Sanferminetan zehar orokorrean daukana jarduna, baina egia da, guztian zehar, naiz eta jardun publiko batez egin guk ere daukagula kristonan atzetik valorazioak, hurrengo urteko plana, proposamenta guztia garatzea, baina bai uste dugula Sanferminetan behar dugula bestelako espazio bat, oinarri amankomun batzuen baitan eraikitzen dena, guztientzako erosoa izango dena, saiatzen gara ere pizkatzeko izatea, baina bai bestelako oinarri eta ideia batzuen bueltan eraikitzeko, ez? Eta arkitzeko esaten duen bezala, ere alternatiba bat eraikitzeko Sanferminak diren monstru horri aurre egiteko pizka bat ere. Herri Sanferminen lehenengo edizioa 2016an ospatu zen, inorrez gain konturatu, baina bizkat leheloa pentsatzen ari ginean konturatu ginen, hori lehenengo edizio hori 2016an ospatu zela.
eta orduan aurten 10 urte betetzen direla lehenengo edizio horretatik. Egia da ere, aurretik gora Iruñaren izenean egon zirela beste San Fermin batzuk edo beste gune bat, baina herri San Ferminen izenpean lehenengo edizioa 2016an ospatu zen. Orduan pixkat horre muelda, 9 egun irauten dituela San Ferminak, 10 urte urrena dela urten, eta 10 urte horietan zehar 11 aldarrikapen ezberdin egin ditugula, eta 11 borroka ezberdin eman ditugula aurrera San Ferminetan zehar. Orduan pixka bat horri erreferentzia nahi genio egin. Zaila da, ni adibidez, herri San Ferminetan eske ni badarmatzat 2 urte antolatzen adibidez. Zaila da erantzutea 10 urtetan ze aldatu den, kanpotik ikusi dezaket, bai, udaletxarekin izan direla arazoak, ez garela beti plaza hontan egon, arazoak, bueno, eta beste gauza batzuk izan ditugu, baina karo, ni adibidez kanpotik ikusi izan ditut beti. Eta barrutik, 2 urte hauetan asko ez da aldatu, baina... Nik uste aldaketa nagusi izan dela, hasieratean, nik uste lehenengo edizioa izan zela 3 plaza ezberdinetan egin zela lehenengo edizioa, eta izkatu nik uste lekura bat izan zela, egia da ni gaztean nintzela, ere ez genuela parte hartzen komotala auzonanetan tabla bai, baina ez ginela herri San Ferminen parte, eta orduan urtez urte bizkat joan dela aldatzen ez, tokia ere, kokalekua, plazen banaketa aldatzen joan da, ere egia da duela urte batzuk ere 2 espazio egin dituela, kontzertuen espazio eta gunel zeiarena, ere horitu garela ere, txosnak duela ezakitzen bat urte, larrunan ospatzen zirela, eta hor, helburua zela, adibidez, talde indartsuak jartzea jendea joateko, eta urten ari ez egiten duguna da, saiatzen garela, estena musikal igual handiago bat hartzea, eta hemengo taldeei ere aukera ematea. Orduan nik uste ere aldaketa hori egin dela, eta ere, osaera aldetik urte batzuetan igual 2 edo 3 eragilek osatu dugula, eta urten ari ez 12 eragilek osatzen dugula herri San Ferminak, orduan ere guretzeko ere postekoa dela ez, hainbesteko eragile anitz eta ezberdinek parte hartzea herri San Ferminetan. Baina egia da, azkeneko 2 urteetan nahiko antzeko ibili garela. Auzolana gabe izan dugula montatu espazioa, behar dugula eskertzekoa dela eta behar dugula ere jendeak parte hartzea, bai auzolanetan, gaur gauden bezala eta bai txandetan, incluso aurretik ere egin marten lan guztian edonor parte hartu dezakela eta auzolanean egiten ditugula, orduan hori ere garrantzitsua dela bai. Egitaragua ez dauka buruan, baina bai bermatu dugula urten adibidez, Iruñerriko talde txikiak, orain hasten ari direnak, egunero bat izatea. Bere egunean egin genuen Instagram bidez, lehiaketa moduko bat, eta hori guri iruditzen zaigu, aukera bat ematea ez, herri San Ferminetako holtzara igotzea, talde txikientzako badela adibidez, kriston oportunitate bat, ez? Gero, adibidez, nire partetik, 2 larraindantza ditugu aurten herri San Ferminetan. Gero, hori, dirua etortzen da, talde potenteak baita ere ekartzen ditugu, beti saiatzen gara. Eta gero, holtza txikian, baditugu baita ere kantautore batzuk, saiatzen gara, anitza izatea, ez? Ematen den proposamena, baina, pixkat denetarik, hori saiatzen gara, uste dut lortzen dugula. Ziur baten bat esaten dola, ez dago ez dakit zer, baina, ez da erraza, krokisa egitea, joder, eta orduan hori. Bai saiatzen garela, erratzen dut haurin horiek bultzatzen, alternatiba bat planteatu alizateko, jendea adibidez zezenketetara ez bateko, orduan bai saiatzen garela, ordu horietan zehar egiteragu bat jartzea hemen, jendeak eukidetzan ez alternatiba hori pixkat hauei aurre egiteko, orduan azken urtetan bai saiatu garela gure egiteragu ezberdina jartzen ordu horietan, pixkat aurre egiteko, egia da, zaila dela, baina saiatzen garela pixkat gure alea jartzen. Eta egia ikuste garrantzitsua dela ere aipatzea, egunero ditugula ere bazkariak eta hori ere gure egitaraguaren parte dela eta hori ere garrantzitsua dela. Eta daukagura ere mani bat, ditugula egitaragu ezberdinak ez direla bakarrik kontzertuak. Saiatzen gara gero zetan nintzagoa izaten, bizkanaka eran ikuste lortzen joan garela ere aniztasun hori egitaraguan bertan ere. Garrantzitsua da, hori, 6:30 9:00 arte, hori zezenketan peina guztiak daudela sartuak, eta tarte hortan beti bilatu behar da, zeo zer egiteko, ez bazara zezenetara joaten, badirudi ez duzuela ezer egiteko, ez dagoela txarangari kalean, ez dagoela ezer,
Eta orduan garrantzitsua da hor tarte hori probestea, proposamen kultural bat emateko, ez? Bueno, elkarrizketan zehar esan duguna, ez? Osea, gu bilatzen duguna, bada, espazio hau segurua izatea, denontzat izatea, ez? Azken finean, eta hori da gonbidapen honena nire ustez, ez? Osea, bilatzen da, omen jendea eroso egotea, kontzertuak disfrutatzea, ez kontzertuak bakarrik, egiten diren pilota txapelketa, hori, gu guztia egiten dugu jendea etortzeko eta ongi pasatzeko, ez, azken finean, eta nire ustez hori da gonbidapenik onena. Nik uste ez duzuna, egitarau anitza sortu dugula, nik uste dagoela jende askorentzako erakargarria izan daiteken egitaraua. Orduan nik uste hori eroso segitzen garela izaten jende guztiarentzako gunea, segitzen garela hori fiskal kontrolatzen, ordutegai kontrolatzen, musikal kontrolatzen, orduan nik uste ere segitzen garela bintzat aldarri hori egiten, ez? Pizkat guztiantzako espazio bat izate eta guztiontzako erosoa izan daiteken espazio hori sortzen eta disfrutatzea benetan. Aurten aldaketa bezala 14an, normalean 10ean ospatu izan dela herri Sanferminen bazkaria eta aurten pizkat aldaketa egin dugula eta bai pixkat zuk lehen plantatu duzun auzolan horren bueltan, 15ean, 14an simbolikoki pixkat, hasiko garela txosnaguna desmontatzen, ez dugu guztia desmontatuko, evidentemente, azken eguna ere espatzen dugulako, baina bai pixkat herri Sanferminen eguna azken eguna izango dela, guztionok pixkat elkarrekin izteko Sanferminen etapa hau, eta pixkat guztion artean desmontatzen hasteko eta pixkat simbolikoki hori auzoleanean montatzen dela ikustarazteko. Orduan, ez metzen gugulare jendea etortzeko 14ean bazkaltzera eta auzolanera. Ilusioa mina bueltaka airean, gravitaterik gabe. Modan ez gaude, dena urtzen, liluran erabea, botaka juntzen. Beti arriskatzen, supila pizten, otxoaren ahoa, hemendik egin zeben. Ilusioa mina bueltaka airean,